Kaixo, ongi etorria, pentsa dezagun esaten digutela zuzenki hau, AB zuzenkia, 5 zati berdinetan banatu behar dugula. Nola egin daiteke? Bide bat Thalesen teorema jarraituaz da. Eta hortarako lehenengo egingo genuke zuzen bat. A puntutik pasatzen dena. Adibidez horrela. Eta deituko diogu adibidez R. Esan digute 5 zatitan egiteko, ezta? 5 zatitan egin behar badugu, guk hemen 5 zati berrin egingo ditugu. 5 zati berrinak egiteko, egingo dudana izango da, 3 joan, adibidez. Hau da, 1, 3, 6, 9, 12, eta 15. Beraz, hemen 5 zati berriak baditut, baina hemen ez, zer egin behar da orduan? 5 zati berdin hauek bera pasatzeko egingo dudana da 5. puntu hau elkartu berekin. Zerrekin? Kartagoia edo eskuairakin. Adibidez, elkartzen dut, ikusten duzun bezala, horrekin. Orduan, jartzen dut hemen behan erregela, eta joatenez elkartzen. Elkartu dut 1, beste 1, 2, 3, 4, eta 5. Eta orduan, ikusten duzun bezala, atazezkit 5 zati berdinak. 1, 2, 3, 4, eta 5. Banatu dut AB zuzenkia 5 zati berdinetan. Pentsa dezagun, beste ariketa honetan, esaten digutela, zatiki hau zuzen batean irudikatzea. Orduan, lehenengo ikusi behar duguna da, 10 zazpiren zenbat oso diran. Zenbat dira? Oso bat eta soberan 10 zati zazpi bana da. Eta soberan 3. Beraz, hori da oso bat eta 3 zazpiren. Orduan guk hori ingo dugu. Jarriko dugu hemen 0tik hasita, adibidez. Hau izango izateke 0, 1, 2, eta jarretuko luke honekin 3kin, ezta? Hau baren bada 0, hau 1, hau 2, hau 3, egongo litzake 1 eta 2 artean. 1 baino gehiago bada, baina 2 baino gutxiago. Zenbat zatitan egin behar dut batetik bira, dagoen zuzenki hau, 7 zatitan. Orduan, lehen bezala egingo dudana da, batetik ateatzen den zuzen bat marraztu. Adibidez horrela. Eta orain, egingo ditut 7 zati berdin. Orduan, has gaitezen. 2 joango naiz, erresago egiteko. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Orduan, hemen ditut 7 zatiak. Pasa behar ditut onera. Zer egin behar da? Elkartu behar da eskuaira edo kartagoiarekin, hemen azaltzen den bezala, azkeneko puntu hau honekin. Hor jartzen dut. Eta behan, erregalarekin zuzen joateko. Orduan, hasiko gera. Hau izango litzateke 1, beste 1, beste 1, beste 1, beste 1, beste 1, eta azkena, hau izango litzateke. Beraz, hemen baditut 7 zatiak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Zenbat hartu behar ditut? 3. Orduan da 1, gehi 7 1, 2, 3. Hau izango litzateke puntua. Hori da 10 7 puntua. Eta honekin bukatzen dugu Thalesen teoremaren aplikazio praktikoa. Beste bat arte, agur!